Ez du altxatu, azkenean Barakaldok hartu duelako, baina keinu argia izan da, Marrazainarena. Bizkaitarrak erasoan ondo ari dira. Arroyo. Atzera baloia. Álvaro Martínezekin jokatuz. Arroyok Sergio eman aizion, ez dira ondo konpondu. Indiano gaizki, Sergio. Eneko Rubio. Nacho kerdiratu, ez dago jokoz kanpo. Baietz ematen zuen, baina Marrazainak ez du horrelakorik ikusi, Eta Larri Alabez, ondo Barakaldo. Bai, nahiko arazoa dute, nik ustean dute... Hori oso zaila. Hori oso zaila. Alabezekoan nahiko lan badute, asimilatzen segertatu zaion bigarreko zati honetan. Lehen pixka komentatu guna, Larruzean lesioa pixka gelditu egin du dena, bere jokoa nahaztu egin dut hori, Barakaldok ondo aprobetxatu du. Korne bat, ondo antolatutako jokaldi batetik gola etorri da, eta oain Alabez arazo hondiekin baloia hartzeko, baloia hartu eta pixka bat pare bat jokaldion ateratzeko, eta arazo hondiekin. Hau da Barakaldon momentua, Barakaldon momentua da. Eta, bueno, aprobetxatu beharko du, posible duen mingillo egitea, Normalean aldaketa bateko bestek, pixka bat Alabezen jokoa irutze eta aldatuko dela, berriro ere. Torres, haure nastiketik iritsitako jokalaria honek ere gol asko sartu ditu bigarren mailan, lurrera joan da ez omen dago faltarik. Berehala galdu dute gasteiztarrek, baina huts egin du atzealdean, aukera, Casaresek jaurti. Atezaina geratu, aldaratzea Indian hori iritsi zaio, oraindik erasoan Alabez. Baloia ezkerraldera, Riko kerdiratu, Marrazainak moztu nahi gabe. Marrazainak barkatu epaileak, eta kontrarasoan Torres. Epaileak hasitako kontrarasoa da, orain itxu, falta eta txartel aterako dio Morcillo hori. Jokaldi nahasia eta bitxia. Asko nahastu da. Bai. Barakaldo nintzako be, Eta ze hutsa egin duen hor Barakaldoko atzelari Garcesek, Haze aukera, gero gainera Casares arean sartu eta atzelariak ez aldu ies egin, jaurtitzen utzi edo... Ez dakit zer movimento kaskar egin duen ez? Bai. Aldaketa bikoitza egingo dut homek. Hemen dago hutsa, Garcesen hutsa, oso ondo kendu dio baloia Casaresek. Bai. Eta argi eta garbi gorputza behin eta berriz kokatzen ari zen eskubiarekin jaurtitzeko. Erakusten. Askotan gertatzen dena da, bidean, atezaina, eta temora asko pentsatzeko. Hori arazo bat izaten da. Batzuek hortan ondo moldatzen dira. Beste batzuek arazo ondia. Nahiago dute erdiraketa bat errematatu egin behar dut. Eta pentsatu gabe errematatu. Eta kasu honetan arazo ondia. Buadesek atera du bitartean falta. Baloia kanpora eta kornerra. Jendea nola ari den jartzen epaiarekin, Hor kornerra pitatu duenean, isilik eta geldik egon izan balit, bakarri Barakaldoko jokalariaren portaera, bere leku hartzea zetorren atzea, erakusten zigun, eta berari erakusten zigun. Alainari txartela orain, protesta egiteagatik. Eta bi aldaketa batera, ez? Alaxe da bai. Asier Salcedo eta Óscar Martínez zela iratuko dira. Lehenago aterako du kornerra, Barakaldok. Lehenengo zatian bi txartel hori, biak Barakaldorentzat, bigarren zatian beste biak etxekoentzat, Alaina eta Mortziorentzat. Buades, atera du kornerra, baloia gora. Aldaratzea berriz ere Bizkaitarrentzat. Arroyo. Boko sakea dena protestatzen du jendeak orain, Izan edo ez izan. Hori arazo, taldearentzako arazoa da. Zergatik azkenean, zure pentsamentua, zure burua, dana epailearen Marrazainaren ingurura joaten da, eta ez dara jokora joaten. Eta garrantzitsuak kasu honetan jokoa da, ez da Marrazaina eta erabakiak eta barbaizik, eta zure jokoa berreskuratu berriro. Bestela, oso zaila izango da buelta ematen markagailu hori. Hortxe dituzu aldaketak, batetik Morcillo zelaia utzi, eta bere ordez Óscar Martínez zelairatu da, eta bestea berdeguneratu dena, Asier Salcedo izan da, zelaia utzi duena, entrenatzaileari gaurko honetan ustez behintzat nahikoa burua uste sortu dizkion Óscarriko.
Ez dugu gaurkoan, lehenengo jardunaldian ikusi genuen Rico ikusi. Kalidade handia erakutsi zuen egun hartan, baina kalidadezko jokalariak ere askotan horrelakoak izaten dira. Agertu, desagertu. Eta gaur ez dugu hemen Mendizorrotzan ikusi. Garcesek buruz. Eta bat ere ikusi ez duguna, Carlos Indiano. Asier Salcedo eskere galean atzean jokatuko du. Ez dakit laugarrengo atzelari bezala jokatuko duen, edo hiruko defensa bat ipiniko duen, edo normalean Asier Salcedo gehiago da erasorako, eta batez ere bai faltak, eta bai baloi geldian jokalari trebea da, eta hortik hemen egiten du, ez? Jokatu du Real Unionen, jokatu zuen partidu bat edo beste gal horretan, baina bere leko naturala iruditzen zait beste badela, ez? Baina, bueno. Indiano baloiarekin, ez diote faltarik egin azkenean. Erdirak eta baloia barrura, kontrolarea barruan, azken unean gurutzatu da Garcés, eta gainera teko sake izango da. Horre, arazotxo bat ikusi dugu. Arazotxoa gu dako gorain Juanan, oin arte goian Casares eta Jito, bi burusoil genituen, askotan jakiteko zeintzen zen, orain Oscar Martínez zelairatuta, 3 burusoil, antzeko samarrak, hemendik goitik ikusita behintzat. Ja. 3 gainera hor goi alde hortan jokatzen. Pardok ikutu du buruz. Moya kanpora zuzenean. Presio ona. Lehen komentatu guna futbolarena, ez? Begira, hor presio ona da. Ez zaio utzi behar baloia jokatuta ateratzen, eta bere taldearentzako, batez ere atzeko jenderentzako hori da gauzarik eta aukerarik onena, ez? Irutzait hori, Barakalo hori oso ondo egiten ari da, ondo presionatzen ari da. Ikusi behar nola iristen den azkeneko minutura. Casares erdirak eta egiteko prest, erdiratu du, erdian Oscar Martínez eta Jito zeuden. Etzaile baloia iritsi. Abel Buades, Barakaldo zelai erdian baloiarekin etxeko jende azaleak protestaka epaiari behin eta berriz. Lasai jokatzen zelai erdian ikutzen orain Abel Buades eta Barakaldo. Berriro baloia ezkerrera eraman dute. Ander Alaina bere aurrean, erdirak eta bigarren zutoinera. Eta kornerra, Barakaldoren alde. Ez da txarra Bizkaitarrentzat. Eta Tome eseri egin da, nola gainera, zea morrua duen. Desesperatuta eseri. Pentsa, lehenengo zatian nola zegoen, orain. Eta gainera kornerrak, lehenengo zatian atera diren kornerrak arriskutsuak izan dira. Bigarreko zati honetan ere bai, bat gola izan da. Hortik. Golean, Nacho joan da, baloi eske. Gero keinua oso ondo egin du, Berriz ere Buadesi, man biharrean barrura. Kontrola erdirak eta hortik iritsi da gola. Eta zer egiten du Buadesek, orain. Itxi alen zutoinera. Alainak ikutu du buruz, kanpora bota du berriro beste korner bat, utxe eta bat irabazten ari da Barakaldo eta gainera baloia Alavesen arean. Zazpikor bierren eti honetan 4 korner atera dira, atera dituela Barakaldo eta Alavesek ez du bate atera. Badoa, mantxo, Abel Buades alde batetik bestera. Bestela ere ez du korreka handirik egingo, pentsa utxe eta batekoarekin. Zaleako juka egonagatik, hau ez da nervioso jartzen. Ez. Orain iriki egingo du kornerra. Hortxe baloia ipini, atezainak bigarrengoan hartu du. Azkar atera nahi zuen Monterok. Ezin inor ikusi, gero atera bai azkar, baina oso loratua. Baloi horiek erresagoa dira atzelarientzat. Eta Barakaldo berriro erasoan, berriro baloia sartu zor. Gutxigatik hartu du baloia orain bai, atera du. Asier Salcedo, pasea ez zaio iritsi. Calderoni. Salcedo berriro. Barrutik, baloia ikutzen. Eta berriro. Epailea. Alavesen erasoko jokua mozten. Iman ematote dauka. Azkeneko jokaldian Julio Gaizki, Julio Pardo, pixka bat bera
oso sakontz jokatzea nahi zuen, da hortikan sakontasun gutxi dago. Uste dut, lehenengo intentzia arbitro jo duenean epaia moztu duena hori zen ona, baina berriro ere bai, hori zen jokaldi ona. Ara, utxe egin du, abantaia atezainak, Montero kurrundu, arazoak ditu Alavesek. Baina ikusten da, zene daukan, markailu aurre alde ez, Barakaldo ikusten da intensia askorekin presiora askar joanez, irutzeite gogo eta grina hori dagoela, lanerako gogo hori gaina ikusita. Askotan pasatzen da ez, lesioak eta dirala eta aldaketak lesioatik diranean talde hasi egiten da, morruz hasten delako, ez? Elkartasun gehiago jokalarien artean. Beti goten da, ez? Eta gero, atarako dugu aurrea eta gaina markailuan aurre ipintzenean benetan zaila izaten da, ez? Bestaldean ze behar da pausa pixka bat. Ikusten dut lasaitasun puntua behar dela, baloia jokatzeko garaian, berriro berreskuratu baloia, kontrola berreskuratu, eta hortikan aurrea, hondikan 20 minutu eta gehi luzapena, irutzen badagola denbora, aukerak sortzeko, ez? Eta hori ez da egiten ari. Zartu da Barakaldoren jokoan, da Barakaldo hor nagusi sentitzen da. Eta batez ere zelai erdia, irutzen zait, ondo antolatuta dagoela, eta gauzak ondo egiten ari dela. Baloi sakona, Casaresentzat, ardirak eta txarra. Izik urrundu du, Abel Buades. Ondo atera du, jokatuta. Nacho. Baloia ezkerrera. Azkenean alboko sakea lortu du Sergiok. Bere helburua lortu du. Minutuak aurrera, dagoeneko 71 minutu eta 71 terdi, oraintxe bertan Mendizorrotzan Alavesek huts, Barakaldok bat. Eneko Rubiok sartu du 55. minutuan. Buades. Erdirak eta baloia bigarren zutoinera, hor da Torres. Hauek elkarrekin jokatu zuten, Nastiken eta Torresek lortu du, honek ere bere helburua, beste korner bat. Asko dira, dagoeneko. Garcés dira, entrantzailean hitz egiten ikuste arazo fisikoa dituela baita ere. Eta Tomek azken aldaketa egingo du, Espartza izango da berdeguneratuko dena. Mikel Agirre Gomez Korta, Albazeten urteak eman zituen bigarren mailan aurrelaria, 9 zamakia, golegilea, orain Barakaldoko entrenatzailea. Abel Buadesek aterako aldu. Txartela dauka, Bai. Motzean berriro, goleko jokaldian bezala Nachorekin, orain honetan berriz ere Buades eman nahi zion, beste korner bat. Eta dagoeneko 10. Pentsa. Utxe eta bat irabazten Mendizorrotzan eta 10 korner aterata, Zemaki honak dira Barakaldorentzat. Bai, ondo ari dira. Barakaldo partido bat egiten ari da. Lehenengo zatiari utzeit ona egin duela eta aukerak izan dituela. Orain luze itxitxia. Barrura zijoan atezainak hartu du. Azkar atera, Hitorentzat. Hitok keinua, barrutik. Asier Salcedoekin jokatu du. Osondo eraman du beste aldera. Anda Casares, etzegoen jokoz kanpo Martinez. Alboko sake aterako du Alavesek. Eta hortxe aldaketa. Julio, pardon.